Torta de Casar, Manchego, Cabrales edota Mahon bezalako gazta ezagunek Idiazabalekin batera gaztaren Europar ibilbidea sortu dute. Gazta amankomunean duten 10 udalerri batu dira elkarte honetan eta Europara zabaltzea dute helburu. Nahi dugu Europako mapan herri hauek azaltzea gaztaren Europa. Turismo gastronomikoa erakartzea izango du helburutako bat, baina ez bakarra. Turismoa erramintia bezala, lehen sektorea berak ere salmentak hobetu ditzan, gure herrietako merkatari eta hosteleritza eta hainbat zeatan ere eragin dezan. Zentzu honetan gaztaren atzean dauden sektore guztiak garatu nahi dira eta horretarako proiektu ekonomiko zabala osatu nahi dute. Para con fondos europeos importantes poder Europako dirua ere erakarriz, elkarlanetik erakutsi eta ikasi. Idiazabalen sortu den gaztaren Europar bidea elkarteak zabaldu eta urtetako elkarlana egitea espero du. Elkarlan horren emaitzak ere jasoko dituztela uste dute. Gaztaren Europar ibilbideko hurrengo bilera martxoan izango da Mahonen, Menorkan.